Kaixo, oraingo honetan irakutsiko dizuet laugarren biro aplikazioa, bale? Zuen zerbitzarietan daukazuen laugarren aplikazio hori. Izena dauka makina erraminten bankadak muntatzea, lerrokatzea eta doitzea, bai? Aplikazio honen helburua bankada bat muntatzeko, lerrokatzeko eta doitzeko prozesua indartzea da, bai? Bastakitzen ikastetxetan bankada hauek erabiltzen dira mekanizado egiteko eta baien muntaketa, lerrokatzea eta doitzea egiten nola egiten den irakesten duen aplikazioa daukagu hemen. Beti bezala badaukagu bideoa, erakesten duena prozesu osoa, bai? Nunbaiten trabatuta geratzen basarie, bideoa ikusi eta hori ikusizue nola aurrera egin. Ez dut uste gertatuko denik, baina bueno. Eta dokumentazioa formalago apur bat paperean daukazue, bale? Aplikazioen helburua bankada baten muntatzea, lerrokatzea eta doitze prozesua indartzea da, industria gune batean aurkitzen gara eta bere lan guneetako batean bankada bat eta hori instalatu egin beharko dugu. Bale? Biro funtzionamendu basikoa eta ordoa, bale? Simulazioa, bankada doitu nivela hartu, zeintzuk diren pausuak ere kontatzen dizkigu hemen, bale? Ez da prozesu simplea, baina ere ez da oso komplexua, bale? Hor daukazu, nahiko komplexua da izatez, bai. Bale, ez dago bat ere txarto. Gogoratu, urdina dela grab hartu edo ukitu behar dudan zerbait, eta horia da, non utzi behar ditudan elementu horiek, bale? Urdina jatorria, horia helburua, bale? Eta hori xe. Nahi badezue, nola kargatzen da hori bideo gelan? Noa, nire single playerrera, bai? Zabaltzen du single player, logeatzen da single playerrean, eta sesio berri bat egingo dut. Bale, kaso honetan da, montajea, alineación y ajuste de bancada. Bai, nire single playerren bertsioa 3 denez, montajea, alineación y ajuste de bancada, 3 aukeratuko dut. Deskargatzen dut aplikazioa, nire ondagailu barrura sartzen da, eta hori ejekutatuko dut. Bale? Printzipioz, bueno, hemen agertzen diren prozesu horiek aurrera eramango ditut. Vale? Denengo biak utzenez. Nibela hartu, emanka jarriko dugu, interakzioa hartu eta eskatu. Elementu bat ukitzea, kalibratu, ez dakizea, pan. Vale, barkatu. Hemen. Vale, sortzen dut sesioa. Balkatu aukera partekatzeko, beti bezala. Join egiten dut. Sartzen naiz, VR eta horreko bitartez, eta horrenoa, bale? Printzipioz, esan bezala, hau nahiko potentea da, bale? Interaktibitatea zentsua deko. Eta prozesua automatikoki ikaslek bere ganatzeko interesgarria da, bai? Hau da ingurumena, bai? Klik egiten dutara giratzeko ikusteko, 80 gradutan. Euskeraz aukeratzen dut, erraminta makina modu gidatua, bale, aurrera, urdinez, gauzak hartzeko helburua, horia, ondo. Erraminta makina erraminten bankadak muntatzea, lerrokatzea eta doitzea, hasi. Hor da, denbora. Makina, bankada kalibratu. Horretarako kalibrea hartu beharko dut, grabe egiten dut botoien ekin, grabe hartzen dut, askatu gabe, jartzen dut bere leko txan, toma! Nibela kalibratu, urdina dago ez, grabe egin behar dut horretan ez, klik ematen badiot, kalibratuta dago, bikain, urrengoa. Bale, argi ikusten dut ez, behar dudala giltza hau, eta horbean, klik, lau puntutxoiek nibelatuta, bai, altueran nibelak inongo burbujarik hasi izateko, bai, azapena barko luke irakaslearena. Sin más, bale, ez dakiz erkendu, garbitzen dut dana, bai, gainean dut, garbitzen dut, ez izateko ez purutasunik, eta hor goaz prozesu guztia egiten, bale, oso interesgarria den prozesua.
Eskerrik asko, printzipioz da gauzak hartu, gauzak montatu, gauzak eraman, eta hortxe goaz, dana antolatzen disfrutatu zuen esperientziaz.